Arratsaldeon, Jon Zapata. Arratsaldeon, Eskerrik Josu. asko gurean egoteagatik, hemen auzoeneatik. Eta zu zaitugu Euskaraldiaren koordinazio batzordeko edo lantaldeko kide hemen Nafarroan. Bai, hori da, bai. Euskaraldia bazirudien konfinamenduan, etxealdia eta hori guztia aurkeztu zenean, urrun egi genukala, baina ja atejoka daukagu. Bai, hori dirudi. Martxoan sartu ginen krisi honetan, hori badirudi altxatu dugula eta geroz eta ilusio gehiago gainera nabaritzen dela, data hurbiltzen den heinean. Oraintxe bertan edo orain ja amaitzear dago elkarteentzako parte hartze momentua, ez? Auspo, nola da? Ariguneak. Ariguneak, hori da, auspoguneak ateratzen zitzaien eta banekien ez dela auspogunea. Baina hori da helburua ere, bai. Ariguneekin, nik esan behar dizut, elkarte bateko kidea naizela eta apuntatu dugula elkartea hor, Orbina taldea, futbol taldea. Baina, bueno, konta iguzu pixkate zakite ia daturi duzuen enpresen inguruan, edo zenbat elkartek, ez dira bakarrik enpresak, elkarteak, klubak, zenbatek parte hartu duten. Hori da, berez, karo, helburua da norbanakoetatik taldeetara ere pasatzera, ez? Azkenean norbanakoak ez gaude bakarrik bizitza sozial honetan, eta espazio desberdinetan harremantzen gara eta bizi gara, ez? Hor badaude enpresak, lantokiak, baina baita gure aisialdian bizi ditugun bueno, espazio, naiz fisiko edo ez fisikoak, ez? Orduan horiek berez apelatu nahi ditugu parte hartzera aurten ere. Badira, entitate desberdinak, mota desberdinetakoak, gizarte mugimenduetatik hasi eta enpresa handietara, eta horiek arigune bezala izena emateko aukera dute. Berez gaur ixten da, irailaren 27an itxiko da EPEA, eta bueno, gaurkoz, esango nuke ez, 300-etik gora entitatek izena eman dutela Nafarroan. Osea, beraz, arrakastatxua izan daiteke balorazioa, ez le balorazio hori. Hori da, bai, hasieran bazirudien, bueno, zifra batez ere gainera Nafarroko kasuan, ez? Ezagutzen dugu zein den egoera soziolinguistikoa, eta kasu horretan, ba, Nafarroako entitate askok ez dute izaten, ez? Euskara lehen lerroan erkidegoarekin konparatuta, ez? Orduan zentzu horretan beldurra genuen, gainera krisi atorri zenean, koronavirusaren krisi atorri zenean, bazirudien enpresek, bueno, ez genekien ze egoera ekonomikoan egongo ginen, ez? Orduan, bazirudien ez zigutela kasu gehiagirik egingo, baina antza denez ez dala izan, gu asko posten gara gainera ala ez izateaz, eta horiek izan dira zifrak, bai. Bai, eta pixkate zein izango da enpresa hauen, enpresa elkarte eragile hauen ekarpena. Bai, berez, bi motatako ariguneak, ez, desberdintzen ditugu. Bueno, ez da gure kontua, baizik, eta haien izaragatik, ez, izango dira. Badira, barne ariguneak, eta hauek dira, haien ohiko funtzionamenduan, edo, bai, erabakigune desberdinetan, bilera desberdinetan, horiek euskaraz egingo dituztenak. Horiek izango dira, barne ariguneak. Eta, gero, kanpo ariguneak izango dira, arreta zerbitzu bat ematen duten horiek, euskaraz eman edo jaso dezakegula, bermatzen duten horiek. Bai, ez dakit, aipatu duzu ez, 300 talde, 300 elkarte inguru hartu dute parte, eta ja laizter ere irekiko da herritarren zatez berriro unea, noiz irekiko da, eta fase hori? Ba, berez, irekita dagoia da. Ostegunean ireki zen, irailaren 24an, ingenuen ekitaldi bat Bergaran, eta bertan ireki zen izen ematea. Bai, eta aurten ere Agobizi eta Belarri Prestak izango ditugu hor. Hori da, bai, komentatu dugun moduan, entitatek badute haien parte hartzeko modua, baina entitateak osatzen ditugu pertsonok, ez? Hau da, Agobizi eta Belarri Prestok. Orduan aukera egongo da aurten ere, eta gainera hori da bilatzen duguna, ez? Ez bakarrik entitateak, baizik eta norbanakoek pisu handia hartzea egitasmo honetan. Gu bai gara honen oinarria, ez? Eta aurten Euskaraldia duela bi urtekoa, baino apur bat luzeagoa izango da. Hori da, bai. Lehenengo berrikuntza ez, bigarren ediziorako komentatu dugu ja da, ariguneena da. Eta bigarren berrikuntza hori edo, bada, 15 egun izango direla, 11 egun izan ordez. Ezkenan helburua da, ba, gutxinaka, hizkuntza ohiturak aldatzea. Eta horretarako, ba, egun batzuk gutxienez mantentzen saiatu behar gara. Agian baten batek, orain arte euskaraz ezekien norbaitek, eta duela bi urte agian euskaraldiaz paso egiten zuen norbaitek, ez daki zer den Agobizi, zer den Belarri Prest, ez dauka zer ikusirik orain gauden posizioekin, ez? Nik uste dut biok euskaraldiaren barruan Agobizi izango ginatekela,
baina ezakit azaldu dezakezun pixkate zer den bakoitza. Bai, noski, bueno, printzipioz, biok hau bizi izan gaitezke, baina belarri prestere, ez? Esan dezakegu, hau bizi edo belarri preste rolak ez direla gaitasunari lotzen diren kontu bat, baizik eta gure jarrerari eta gure ingurune sozialari. Kasu horietan, gure inguruneak adibidez ez baldin badigu baldintzatzen euskaraz egin dezakegula une oro, hartu beharko genuke belarri prerrola, ez? Eta bestela, nahi baldin badugu jarrera kritiko bat, edo ezakin nola esan, hartu eta une oro euskaraz egin, euskaraz dakiten guztiekin, edo ulertzen duten guztiekin, eta horrez gain, ez dakitenekin, edo ez dakigunekin, ezagutzen ez ditugunekin markatu, euskaraz lehen hitza egin, hartu beharko genuke hau bizi rola. Belarri presta azkenean egin dezakezu berdina, baina ez duzu zergatik une oro euskara dakiten guztiekin euskara zein behar eta hori dena. Orduan aurten bai azpimarratzen saiatzen gara eta pedagogia egiten horretan gaitasun kontua ez dela, baizik eta jarrera kontua eta gure ingurune sozialaren kontua. Hori ere niretzat deskubrimendua izan da. Amaitzeko euskaraldi honen erronka nagusia zein izan daiteke? Bueno, erronka gilartzea zaila da gaur egun, ez dakigu nola joango den, baina bueno, esan dezakegu guretzako alde batetik zifrak daudela, aurreko edizioan 225.000 pertsonok parte hartu genuen, Nafarroan 22.000 izan ginen, eta aurten, ba, zifrako betze baldin baditugu oso pozik geratuko gara noski, baina guretzako askoz garrantzitsuagoa da ariketa berez bere oinarrian ongi egitea. Hau da, bizita belarri prerrolak ondo haiek, bueno, pertsonok ondo parte hartzea gure rolean, eta, osea, kuantitatiboa bai, baina batez ere kualitatiboa izan dadila aldaketa. Oso fresko, nabaritzen da, festak bertan bera geratu direla, eta zu txintxoa izan zarela. Bai, bai, hori da. Atorren astean herriko jaiak ditugu, bai, bueno. Eta bera gelditu zaizkigu ere, eta beraz, ba, txintxo portatu barko gara ere. Ez? Hori da, lasai ongo gara bai. Eskerrik asko Jon Zapata. Zuei. Azaroaren amaieran, bigarren aldiz, Euskaraldia egingo dugu. 15 egun euskaraz. Aurten, taldeek ere hartuko dute parte. Mota guztietako enpresek, elkarteek eta erakundeek. Eman orain izena. Guztion artean aktibatuko ditugu gehien inporta zaizkigun gauzak.